Apa gaztiak, Joxgel nauzue, ongi etorri beste behin ere bideo iruzkindu batera, bain gontan World of Warcraft meuet custom zerbitzariko raid bat egitearen joa, egunero egite den hauetakoa, laroi garenea iritsita gero ja ekipatzen juteko, healer lanetan joa, así que bueno, espero dana berbezela jutia, eta ez izatea inungo arazoikan, ez gehiagin mankeatzia, hori da bai. Baina, bueno, low mana, A ver, vamos a hacer... Pícaro, poder de ataque emango zeot honei. Vale, honei ere bai. Nere buruai... txantxain. Ni bai. Nere buruai... Sabiduria. Honire bai. Sabiduria. Honire poder de ataque. Eta... Honei... Vale, nire katigan, listo. Listo. Bueno, hori, pixka dut. Haudek... Go. Haudek normalian jabai laroi nibelea iritsi eta... Bueno, ekipo basiko samarra dakazuenean, bueno. Hau iten hastiako mereko litzak, ez? Ja, pixkanetara ekipatzen jateko. Partidan saltu da etxate gehiagik guztan, baina... Ja lortu izkiat... Hemen ikusten, hau tier behatzigarren tierraek. Parda... Jo, eta natan kientzako beti. Hemen lortu da tierra amarra lortu nian, hori lortu nian atzo... Zein da, A ver... Esan gaiat bai alako batian. Joder. Tora bon, koño. Etzitzaten izena etortzen, tio. Tora bon inda lortu nian hori. Eta gero berri gainean, baina ninja da latza bota esatzaten. Nik eraman berri nian... Pieza badala txorizo bitzitzaten, baina bueno. Guaek bizitza, rutan arreita izela. Hau nahiko horre xaituk, egia esan instantzi bastante polito base, baina gara hain digan etzek handaiko ekipo urrutza gaiatzeko, gero Tora bon grabatzea zekaten gero. Kamara, atzaren. Baten batek erantzu deziaken. Hemen hermanda jantzekat zaraustar bat. Mundu bat txiki jaegoa. Servidore espainol batian zaraustar bat batzeko txikito. Listo. A ver. Baina azte garen asuntua. Oso nahi. Venga, agido. Venga, ahí. Venga, que leiko. Inorrek ez diriz, behar diriz, nahi. Venga, ahí. Zetatzen aher behi, venga. Inorrek etxek erantuten, kamara batzea nola jartzeken. Dena batzen, deno jarretan etxekan. Beretaren alde.
No has llegado hoy. Espera, hola. Motzari, hola. No, no lo veo. Está buen día. Uepa, ahí, bueno, mi amiga, si se me que la... Esan ibiltzen jaten adona bate interesatzen dira, bueno, bastante ezagunak esan Hellwood izenaik. Bastante oso sentzilloek konfiguratzeko eta, bueno, bizitza errestei gola idatzita ez da ona. Bueno, fondotik zoze gola bulla batzuk entzute dituzue ez gaitu gai txerrila katzen etxean. Alabaek bullaka. Dana motio eta zebilek, así que... A ver... Txegatenak, ze hostitetenak este healer, esango nik bakarrik, nahi, nankala sendatu dena, baina, bueno. Hola, Koshianabi, todo pro! Baina, bueno. Esaneko esate, errez samarrak. A ver... Baina, guipe tonto bat inado, zulo puta nahi ten jodia dira. Baina, fuera coñas, zeo takarrik, baina, gela sendatu, Haudek... Rekounta, eta ikustu zer. Txintxo. Osteat... jendia faltaek. Ido, no? Hori faltaek. Osteat... Healer lanetan eta paladinakin, pertsonea paladinakin, nire ez diete zer esplikatu. Paladina, joder, espaldienian ibiltzen. Egin gizton ilusioekin hartu jat. Zerbitzari hau topatu izana dek, latza, egia esan, Aspaldi, bueno, falta motaten egolako zerbitzari gopo bat topatzea egia esan, Uste gaina hemen, displatu inberdekela, habilidad, zela asko hitzek hemen, así que displatzeko pandan inberdiat. Segiat. A ver, se garzik hemen. Baina, se gaztetela. Zerdia baina gutxizio zekak. Zerdia mezita ez dakizten. Segiat. Danak tope oberre hona ditu, ez egit. Zuziko diu. Dispelak. Bar. Denborak imakarri dispelak. Hemen horrengo asatu nintzen nina, tonto samarri ditu da. Baina, bueno. Esan berazio ikasita niatela. Lo tengo displaten, ikusten. Gero jarri rekonta displaten. Kauen dio pena da, Kamara atzeo jarri alizan ezkeo. Ogote ikusiko ban, bestia. Listo, se sokatzeigen. Odeziak. Zeiat, loot dexente jamarri bakan, a ver. Defensa y parada berriro.
Malla, tela, malla. Ezerteko ez. Zer, ez? Fuera. Hori, mobilan bitu da momentu batian. Eda topatzeaten. Ondo, puleatzen, hilarrik ez. Erki itxastik. Oantxe azaldu eki, zea. Beste hilarren. Ejido. Txen gelditzea beste, nirean ordu hori da azaldu. Baita beri. Orduak. Venga, aldatu bai, gauen dios. Inoa ziek ordia, autotuek. Serio, herriko tankeik tontuena tokatu zaigu gara gau konten. Bez, azkenean agatu aldau, me kaguen la hostia. Hola goi inuti jaituk. A ver. Kamarana, lortu jaten itatzia. A ver. Hola, vale. Baina bintzat kamara urrutiatzea zegat. Esperen, zerren zai. Zein baltek. Gero, laro egarrenea iristez aztenian, zerbitzari honetan inberdezue seiako ditzeoken hau, seiako, hau lortzeko misillo batzu ditukela Maesna Datadius Nasrama raidekuak, raitzarraituk, eta Onyxia Dailidan. Hori edan egin da eskat, gero lortu behar dituk, Nimbo de Llama berdean, hori falta zaiak, hori hermandadeko bat guztiak inbertziak gela. Gero, koioteksak bildu, makina voladora, no sé qué, hau lortzeko, kiston koñazuek, baina ondo zioken eraztu nahi, osaki. A ver, iteia hon, gaur suerte pixkatekin hermandadeko tipori konektatzeken eta lortzia zekaten. Ja, bengo zeraztu un puta hoi. Ibe da algea ahí, zein falta ego ahí. Nola esperemos al tanque compa... Hemen txioketa ahí. Serio, ni... Bai, la hostia ahí. Eman ningo zio, no? Ze. Zerren zai. Zerren zai ditxabe gordia. Pau otogatzea eta hola, berda, zai. Esak, agan dituk, zorbaldak. Haudek, uau guztian gehiena guztazeaken tierra. Eta hola bai, kamaratzen jarrita. Uau osuan gehiena guztazeaken tierra amarra. Oso elean, tio. Oso elean. Gara horrela diratzen nahi, hauek goran saltzian. No, goratzen baita egin hori baina, bueno. Nola da moldoko nahi. Ose, hemen azpian gatu da izio asko molestatziotek. Gero tora bonek ikiak dira, izango guma. Caña se te ahí.
Zorra... Lan reflexo den. Jarri gehiago. Ez ahí, mutila, nagoa, posaka. Ustedes DPS egiten edekela ziberra, etxegian izegaztuko dira beste tipua. A ber, zauta hon. Bizaka, berriro, tanki antzago zinturoia. Bestia esatago ber, tanki antzago zapatak. Eta nik nola, bigarrengoa DPS-ian azeak edema, etxeak izertako balilla mierda horredanak. Eta sorbalda lortu nizkian hemen, así que... Baina, bueno. Inberrazioak, así que... Oso ondo, aura de resistencia al fuego, zeka jarrita. Oain digan ez tibes hartako, baina... Bate bat ureta labeta eroitzekenako izango, eko... Baina jarriko noni, ez teatela gone atzak abialtzia, tonto amon. Ez banda horren galde izango. Gone gatzak abialtzea. Nuzea tortako eraldatu indatu da. Ez txiotek aldatzen ustean, tío. Izan bau haitu, zari da. Justu garria, ti. Garza ez diren aldatzen ustean. Behitu jaten ian ja aldauta zetxo ni. Aberta aldatzen bat insultatzen. Ez da ziatek insultatzen... Txapo izan nahi. A ver... Hostia, jo, ahí. ¿De qué zona te ziaten, Venga ahí, chiquito. ¿Te goiko esti hartu behar? Vale, no se tematik. Venga, baina, sigue. Zurtako festa, Uy, vale. Bate bajo, sí, que no mañana. Ha elegido... Ahí habéis eso, sí, también. Eraldatu de favores. Eta no has llegado. Bestia pulao, que ikusi... Bestia despulao. Y que ikusten hau... Jeje. Controlado. No, multiplayer. Pistón de peso mucho, creo, A ver. Vengo andandilla de no, güey. O sea, txiok bate de peso ikan, serio ya algo ahí. Gusto txarreko txistia ma digo neki. Hau zurta, bedek. Nuntziak. No, me está el día. A ver, torri politxori... No agua. Apa, güey, gusta el deseo. Venga... Venga, voy a piscar. Manar de la Tope, hemen... Aire jendia... Ez erreziten, esango nik. Ai, ama...
Ah, no, eskerrak zozatago gitxo beken. A ver. Un gertu tengo nauk. Gero zuta horretze barrizko egon. Ez dira nahi maestarek overhelina. Ez dira nahi zen dauz, hauen ninen esan etxikat mana sobratikan. Baina, tak, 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 tak. Takatu indide, hauek bau gaituk, tío, eske serio, Aguante. Armadura. Intelektu eta zeridea. Mana gaitza ziatek. Animazio bai. Eta bestia gara. Jendia bau egi. Izak, ez dik. Orain segitxoek. Venga, ema joaki, zeo zeintza behintzat. No problemen izertan nahi da. Bau haituk, seri jo. Ez que ikusten nahi nahi. Ez que... Jendia bau, Tropillo... Guipatzen, txuko ya, bezkatu hori naiz. Ai, ama. Resistente, esto es a ver. Fijatu berdinak eskuba jarrikoik, leizte. Eskuba jartzeik gainean. Tipo kapimoteak. No, irán itxon. Relámpagos. Más funciona, dice. No, no he visto mal. Honetze de joder. Golpe basiko kan bakarrikan. Beste matia dazio, baina bana. Hauek. A ver, nun hartatean. A ver, denle al gusano, mutilak. ¿En serio? Es que este tuve esta hartado que pasar. Y baño zerren zei zebe aquí. Falla mamai, tía, ahí. Tontua galge ahí. A ver, bueno, y ese coño tan ahí tú, serio, Es que aquí está un bau ahí tú. Bai, aquí está un bau, jendia, serio, Herriko inutil handiena da, eta diuz dago hemen digan moitu. Serio. Lortze bai abitia. Ai, ama.
Egido hau zertzik, guztiak healertzik gara, ez? Disciplinantziek, vamos a ver. Daño infligido. Bueno, y hasta ni hay nada. Bueno, sin comentarios ya te quedas. Lotzagarri. Paseo bat ematen nahi dugu. Motzian. Vale, eta hor, tipo bat ure eta botatzen ikusi. Osea, labe eta bota egoen txe. Jendia oso... sí. Egidok zau zein goik, ez? Ez urrena da igual hiltzen uste gal. Nere esek zazkat. Nendia uretatik. Venga. Mela. Ai, ama. Se izango notea dugu. Venga. Ama negozio. Eskerak, tío, ni ahí. Baideatzen kamarak gertuak oso inkomodo dutxe, tío, nikon gogoratu dira. Eta ya grabatu egek, zesanik ez. Ez ez dupiteik ikusten. Ezek imaginau, raidosua, hola grabatu izan Alemanian. Latza, Ai. Este gai ezer reiten, Egido, hori. Este gai ezer reiten. Hola bintzat, erakusteziak eraik, horrena hermandadeko jendeekin etorren hori meda bintzat, basegiatela bakarrikan sendatzeko kapazen aukera osua. A ver, non ertetean hain kontan. Tiri. A ver. Txapan zentziok? Milioi bat. Please batean milioi. Ez da bain. Ez no baina zegaten motazia gehitxoeko, baina. Bateik. Eta esku betzi jarrik, balik, aguantako baik. Es que Amelia que chiste, es que... Se botagoik, zeak, bosak, ze luteatukoik, DPS-ian solbalda botatu eki, bueno, espero ninjatzia tipue. Hola, gauza diamezela. Nizkian ber hola razalak, ni. Kaldetu da gabe hartu indizki beratzako, así que txikito. Asko sentiuta, baina DPS-ian tierra amarreko solbalda gertute hori maia. Osea, behartasuna hono zenik. Listo. Etxegat, beste... Kadena da, etxegat emango... Joder, mierda naudek, ja. Ja batez faltatzea ikusikoek, Txea hartetean ian, txitxari hartetean ian zatuko ju. Txitxari hartetean ian jendia DPS-ia itia da utziko ziok. Hilindekelago. Ez die txitxariak atuko, eta ikusteren panorama. Beizak, segertatzean. Jendia bauek. Zane, bizitza gutxizaka da joen gozio. Eta eskudu atatzeik genian,
reflejatzeik, egindako min nona. Alago bau baitu duktia da. Zagaizeak zertio danak botata baina ez. Sendatzen jungo sendatzia. Ite bali maia, de lujo. Luta ematia. Y aquí paz y después gloria. Hau da gauza tristia mutilak. Ondo bukatu berrian. Bueno, nintzat misio hain indio. Ba, berdinak. Eman indortziot. Pasa. Montura baita ere. Esti da ber. Zeinek alederak hori. Hala. DPS antierra gantzako basekat. Liberar espíritu. Oin esatekena que os den a todos. Venga, aztu baino lehenua misioa entregatuko jat. Voy a dejar el grupo. Misioa entregatu, estela gero aztite zaiak eta hortxe gelditzek. Se más eskaten. Badaz. Iruta magita hauek zazkat. Ontzeskat, hemen, lau. Eta bedizkiat. Gau bazizkat. Hau zerituk. Gau nizkaten dituk. Eman, galtzak eta hala matatizkia, haitin bat, momentu batian. Ez. Baloria mata, laukin. Bueno, bagaztia, gauxe izan dek dana gaurkoz, mil esker hori izateatik eta, bueno, urrengo batian beste gidatxo matekarriko zio, zerbitzari honi buruz, eta hurren arte mutilak, aio!